Masaki? Bale, Ricardo. Urte batez hemen gaude berriro Sanzati bezperako danbarra dazkatzen. Besterik gabe, bazen aztera, gora lakuntza, eta gora Sanzati! Tono. Vamos a estar sin agua ahí, Vale. Me gustó, ¿verdad? Pero. Baguas, huele, vai. ¿Quiere asistencia de?
está empezando a llover además, Ya, ¿eh? pero el poco Y de allí ¿quién está? ¿Quién ¿Eh? aporta aquel foco? pues está de pantalón a vosotros, me imagino. ¿Qué te he dicho? Sí, pues aquí ya ves lo que... Sí, os he comido. Hostia, te puedes haber quedado en el ritmo, ¿no? También.
33 danborrada ja. Eta 33 urte horietan egin zen bezala, aurten ere, Orezko txano bat banatuko dugu. Como decía, es ya la 33ª temporada que se hace en la Cunza y que, como todos los años, vamos a dar un corro de honor. Aurtengo Orezko txano. Bueno, badakizu la Cunza beti izan dela herri bat, kanpoko jendea jasotzeko beti besoak zabalik izan dituen familia handiak bezala. Hasieran, Andaluziatik eta Extremaduratik etortzen ziren langileak jasotzen dituen industria hasi zenean. Azken urte hauetan, panorama pixka bat aldatu egin da, eta atzerri diktatuaren jendea ere hasi izan dugu. Honek, beste aldean, beste hizkuntza, kultura eta ohitura batzuk ere ekarri ditu Lakuntzara. Eta Lakuntzan badago talde bat hizkuntza, ohitura eta kultura horiek beraiekin kohesio handi bat sortu duen, ez? Emakume talde bat da, eta, hasieran hasi ziren gazteagoek eskolaratzeak laguntzen, bai hizkuntza aldetik, bai eskolan pixka bat bidaltzen, eta orain ere helduak jasotzen dituzte, jende helduagoa dena, eta, pixkanaka txingurriak bezala lanean ari dena, isilpean, isilik, orduan, mesedez baina baina txingurri eta taldearen izenean, eta ikaskunan bezala elkartearen izen labenean, elkartearen izela, mesedez igual izela, aurten Orezko txanoa txingurri eta taldearen. Egin nahi dut, esan dudan bezala, kultura eta ohitura ezberdin batetik datoz. Hau, hemen dauden askok ez dute ezagutzen. Lehenengo aldia da, Lakuntzako danborradan daudena. Eta, ikusten mirezeko dela, beraien kultura pixka bat nolakoa den jakin da, hemen egotean ikusten mirezeko dela, eta eskerrik asko etortzeagatik, esfortzu hori egin duten guztiengatik. Eta, hau, beraiek etortzea posible egin duten pertsona guzti horiengatik, bai? Decía que, sabido la cultura y las costumbres que tienen, quiero agradecer que estén aquí. No ha sido fácil para ellas y quiero agradecer tanto a ellas que están aquí como a todas las personas que han hecho posible que estén aquí. Baina eskerrak gutaz akordatzeratik, antolatzaileek. Eskertu baita 15 urteetan zehar parte hartu duzuen asko eta askori emakumea garela esan dugu ardura. Bai, horrein emakume gara ministra gara, emakumea gizontu eta etorkizunean ere segurazki gizonezkoek ere parte hartuko duzue. Beraz, gonbitea luzatzea denoi, eta hori, 15 urteetan zehar ekintza asko ugari izan ditugu, batzuk egiten, eta beste batzuk parte hartzen. Hori ere, berotasuna da, sentitzen dugu zuen berotasuna, eta zuen eskerrona,
eta mil esker horrengatik ere. Beraz, etorkizunean, denok herri batuagoa eta ez elkarren ondoan bizitzaten, ez dira elkarrekin bizitzaten, denak elkarrekin. Eta laguntza hobea egiten. Mil esker.
mesedez, ekaitzan gazilea eta biaman da, mesedez, 5 minutu dira. ¿Zago? Vale, pues oitik. Vamos a cortar ya, Thank you.